Kaixo txorienez, ze modu zauzei, gaurko saioan, baukau, gure atalik gustokuena edo izango da. Bai. Errezeta tradizionala versus 2.0. Bueno, nirea 2.0 ez dakit, ditu aldan, ezberdin egingo dut, zerbait ezberdin egingo dut, eta ez da izango, baina, bai, hortik tiratuko dut, baina, antzeko zerbait. Ari horrekin jolasen dugu, normalian, izaten da errezeta tradizionala, gero, ondokuak edo albokuak itzen dau, errezeta modernua, edo 2.0, edo osagai berdinekin, olako beste asmakizun bat. Orduan, nirea gaur da oso tradizionala, hemen, lehenko, ez daukatzu identifikatzea, baina, zangarra da. Txankarra. Kriston txankarra. Osea, ondixa. Zekua izango da, Eta, zeko txankarra. orduan, zein gau txankarrakin, sukalki bat. Sukalki oso tradizionala da, eta gero, zigorrekin gau bere asmakizun. Nik ondokotzu zelan ingoten, ze errezta hau, nire koñatian aitxai eskatu dutzat. Bejo, eta nungo da, aitxa? Bera, getxokua, baina, hau itxen dugu barrikan badau, barrikan ere koñatuak da, barrikan bizi die. Orduan han itxen da sukalki eguna, eta lehiaketa bat itxen da, han familiak parte hartzen dau, eta hau da bere errezetea. Errezeta honekin parte hartzen dabe. Zenik errezaten eta ez da tiniztu da sukalkixa, edo nire etxian bintzat ez da hin. Gero itza egingo dugu, famatuena Mungiako sukalki eguna da, Mungian, batu izan dira urte batzuetan, 300 lapikotik gora, 300 lapiko sukalkiera, iaz izan ziren 200 bakarrik, iaz ustaian izaten da, ustaieko lehenengo astean, eta iaz 200, baina 300 gora batu izan dira. Hori, epaimaikide horri izatea gogorra izan behar da. Azkenean, denak ez dituzo probatzen, banatu egiten dira epaimaikidea, baina, kontatu lehenengo zelan egiten duen zeinan, zuraitxa inarreban errezeta. Hori da, lehenengo mungiatik ikusten badozko zue, eta hau espajatzue tradizionala pentsatzen, idatzi guzue txorienea bildua ITV.eusera, eta bidali zuen proposamenak da, ingotzuegu kasu. Kasu honetan ere sukalkixa zelan egin biot. Lehenengo, txankarra laukitan moztu, irinetik pasa, frijitxo eta gorde. Kasola berdinean, engou, tipula, berakatza, tipulatxa eta asenarioa txiki-txiki moztu, eta erregozi. Tomatia bota, piper txorizuruan aragia, ardo txurixa, salda, apurat irekin aldi bat bota, aragisa gehitxu eta kozinatzen utziko zu motelian 2 orduz edo lapiko askarrian 30 minutu. Patatak laukitan moztuko ditugu eta frijitxu ingo ditugu. Eta gero bisek perrexi apur batekin. Bakin normalean, tradizionala sukalkixen izaten dela patatia egostia, eta, apurot gizatua eitxia. Baina, Jose Luisek frijitxu eta eitxi ditu, eta nik Jose Luisen adanez errezetia, bera ingotzat kasu. Patri, lehen esan dutu da, iaz, 200 kasuela aurkeztu ziren. Eta horre ere, ongo dira, jentea ezberdin, bakoitza bere trukua dauzka, bakoitza bere modua egiteko, orduan hor batzuk esango dute, guk etxean horrela egiten dugu, antzeko egiten du, eta bestatzuk esango du, nik ez dut horrela egiten, ero beste batetara egiten du. Barrikan etzien nahi beste, Barrikan etzien berregun, etzien nahi beste sukalki izen. Nik uste dut egon ginean, 8-10 familia. Sukalkia tradizio gehien daukana da, Mungian da, hau 1974ean hasi zen, eta hau zen, nahi izan zuten egitea, Ondarruan egiten zen, arrantzaleguna. Eta arrantzalegunean marmitako txapelketa bat egiten zen. Eta nahi zuten egin antzeko zerbait, baina esaten, haiek Ondarruan marmitakoa daukate, guk hemen zer daukagu, ez? Baserritarrak eta inguruan, argi zeukaten aragiakin, ero barazkiekin indako zerbait izan behar zela. Eta orduan erabaki zuten sukalkia. Sukalkia azkenean da gixatu bat. Aragi gixatu bat, non beti, normalean txankarra erabiltzen da, baina batzuk bai erabiltzen dute baita masaia, baina hemen dator galderia. Zer dator lehengo, ez? Oiua edo arrautza da, zer dator lehengo? Sukalkixa edo sukalki eguna? Osa, Mungiako sukalki eguni baino lehen, badago lan errezta tradizionala euskalduna dela? Nik uste sukalki egun hor jarri ziotela sukalkiarena. Nik ez dakit lehenago izena holan deitzen zitzaion errezeta honi ero, baina, egia da horrein zala famatu hortik kanpora, eta gero, hainbat herritako jaietan egiten da. Durangon, guk hartu gendun parte, eta honek, azkenean ez da bakarrik txapelketa hauetan gertatzen dena da, herriko jaietako giroa, lagun artean batu, gainera, guk 2 ordu, ero hemen lapiko askarrean askarrao, baina badago jendea 5-6 ordu izaten duela egiten, badago jendea hilabete batzuk lehenago. Jasten dela suko sinatzen. Baina txankarrak azten dira, txankarra dauzka atale ezberdinak, eta bat da holan, bolantzekoa, itxura daukana, eta zati horiek juten dira arategi bilatzen oberenak, gordetzen, izozgailuan gorde,
pieza polikenak hartzen dituzte, gero patata ere hartu torneatu egiten dute holan bola haundiak izaten dira, eta saltzan bertan horre egosten dute, baina suabe, orduak eta orduak, eta bueno, kontutan izan gero, kuadrilla guztien artean jan behar dela, alde batetik dago txapelketa, baina gero bestaldetik dago, kuadrillako danak bazilatuko zaituztela, segun nola geratu zaren, eta gero jaten badute, eta espada ona, pues, aguantatu behar dituzula. Horrek izaten epaimaikide zorrotzenak, kuadrillakoak. Batzuk, bueno, moskorran araberaz. Ni paietan eta egonan hau, sukaldari bezelaan, 100 pertsonandako paei eitzen, baina, bueno, epaikideak izaten dira nire kuadriako moskorrak, horrek segitxun jaten dago eta gustora jaten dago. Eta horregondo, dan aurrendako zoragarri dago, eta ez dute ulertzen segatik geratu zaren, 4., 5. Ez nik ez dut parte hartzen lehiak. Bale. Orduan behitu, txangarra, normalian nik mostot laukitan, honek gantzak eta kendu itxe itxut, eta gero hau gorde itxen dut, honek aragi pusketak, eta itxeotenian olako gizatu bat, bakitzu, txitxiriuekin, hola nasur batzukin, txankarrakin, eta jatzotza sapori emateko. Sapori emateko aragi jai. Orduan, nik aukeratzen dutena da, gantz barik, gantza ez daukan aragi zatixa, eta mostot olako zati batzutan, izango zen, mokadukoa, apurtxo bat handixauak, beste batzuk txikixauak, baina holan lauki potolotan edo mosten dut. Bueno, han eixa, zati, handixak eta ikusten diela eta hori, eta, daude kuadrillaia 50 urte baino gehiago da amaskitenak horre txapelketan, orduan daude, esan dezagun... Irabazi barik, ondikoan? Ez, eta irabazitakoa, baina ez, benetako artistak eta profesionalak, eta, prozedura guztia nola ja badakitela urtetik urtera bakotza bere lana dauka, eta hor, goizean goiz, batzuk badira oraindik jarraitzen dutena egurrezko suarekin deiten dutenak, bestatzu normala moduan gasarekin deiten dute, eta badago jentea indukzioare erabiltzen duena, eta kontua da, lagun artean batzea, kosinatzea, eta errezeta honek badauka bere zailtasuna, nahi dut esan, Euskal Herrian hainbat txapelketa gastronomiko egiten dira, patata tortillana, txipiroiak, marmitakoa eta sukalkia badauka bere lana, ez da, esan dezagun, holan errezenetako bat, eta sukalki hon bat ateratzea, horbe, saltza, lodia, patata, puntuan... Zailtasuna dela denbora ukitzea. Denbora, hemen esate dute, beraie, sekretu dela, maitasuna eta denbora. Baina denbora luzea, hemen ere, atzo aipatzen nintzun, marmitako iteko kipula ordu terdi eta erre usten dutenak. Hemen sukalkian ere badago jendea ordu beti izaten duena kipula hor erregosten poliki karamelatzen da ez da izer. Mundu bat, da, benetan, eta giro oso polita egiten da, eta nik uste dut, gixatu bat, aragi gixatu bat zein etzaio gustatzen, eta gaina honekin, gero, jendea parrandatik dator, baina parrandatik, agiak entzeko ona, eta ero oinarri on bat eiteko baita jarraitzeko parrandan. Eta gero denbora nada, hori, ez, aukitzen bozu ordu erdin edo, ordu erdin ez, baina 45 minututan aukizike bat gozua, egunero jatekua, gero lehiaketan parte hartu nahi badozu, irabazi nahi badozu, igual, denbora apurtxo batekin geixau ez, tipula erregosten, mimo geixaukin, ja aukiko zu, 10-koa. Baina, holen itzen bozue, guk gaur itzen dugun bezala, ikusiko zue bai, oso gozatarako dela. Orduan, ointxe ingo duguna da, olixo txorrota da on bat bota, eta aragi hau kosinatu. Orduan, hau kosinatu bakarrik dugu kanpotik markatu. Gorritxu ingo dugu kanpotik. Gorritxu ingo, gero hor platerian jarriko, eta gero oliba olio berdinean, gehitxuko zau, baina aragiak utzi dauen hor arrasto horrekin, hor erregoziko itxugu, barazkixak gutxinaka. Orduan. Sukalkian inguruan zerbait gehiago jakin nahi duenak, hor dokumental badao, Asier Abio zuzendariak inzula, 2016an o 2017an, sukalki eguna Mungiako zaporea odeitzen da, eta ondo dokumentala, eta pixkat, sukalkian inguruko historia, eta kontatzen du, eta anekdotak, eta esan dagoa. Hau, Mungiara juten bazatean, erligioa dala ez dakit esan alda, baina gazteak eta atzetik eta etortzen, eta hori da polita, esan dizuen alen. Badaudela kuadrillak, 50 urte amaskitela sukalki egiten, eta hala ere, gazteak ere hori ezagutu dute, ikusi dute, eta kuadrillak gazteak ere animatzen direla joaten. Hoiek irabaztera ez dira, hoiek jungo dira, gozo badago, eta kuadrillakoak tripa betetzeko balio badie,
gaitzerdi, baina bueno. Ba, irabazletaz eta komentatzen, hor, Asier Ormazak etxokua da, eta getxon izeten da, ba, marmitako eguna, hori, Portusarreko jaixetan, eta Asier Ormazak eta bere kuadriakoek eta irabazi izan daue, ba, behin baino gehiagotan, eta Asier Ormazak egon zan, ba, Robin Hooden programan hori, egon zana ETV bin, eta hori, bere errezeti erakusten. Eta Asier Ormaza berak kozinatzen du, bai, Ez dakit berak edo kuadriakoren batek eta gero berak joan zan telebiztara kontatzen, baina bai. Beraz, ez dakit zukal gisa dakizun itxen Asier, baina bestela, bai, bidali e-mail bat idatzi guri, eta... Bai, bueno, hau, horregia da, txapelketa gastronomikoetan, herri guztietan oso ohikoa izaten dana, ez, ba, bilanean, eta beste 6-8 inguruan, bueltaka, enredatzen, animatzen. Bueno, ba, neri gustaten jate, egoten dane hor ambientia eta ze batzuk, gu paellenetan eta, algortan eta itxendogunean paellen eguna, ba, egoten gara biko sinatzen, eta gero bat, egoten dira batzuk, ez tozkuela, kasurek itxen. Orduan, guri gustaten batzuk kuadriakuek, ba, etortia, animatzia, ardo txokopatxo bat ekartzia, ez? Gu daukau danetik, daukau jendia, daukaguna errekauak itxeko. Ze aztu zaigu ze falta da, badago bat, ero hortara. Juten dana, ez dakit, dakila denda guztiak eta nun daude, jumar da honen bilapun, Ana. Honen bilapun. Dana banatu bira. Dana, beste batzuk, artista direnak, bueno, kipula edo garbitzen, txikitzen. Beste batzuk kuskuseroak. Dauzkagu bi, beti galtzen dira eta etortzen di informazioarekin. Iun gara ez dakit nun daune bota diote hau, eta ikusi du hau. Ezin besteko edo. Horri beharrezkoa da, gaina, gaina erdi espioiak dira, eta disimulatzen juten dira, baina itzeiten duten bitartean behira goten dira ondokoak, eta iasko txapeldunak ez dakit ze bota dio, eta ez dakit zer. Olako sekretuak eta... esaten dozu, beste... Ondoko maietara, hombre! Bentzitzen, hau, Durangoko hau liau da, atxondoko ez dakit norekin, ez dakit ze. Olako kotila gustatzen niri. Mai juten dira, mai, eta denak ezautzen duzte, mundu guztia ezautzen dute, eta ze modu zaurten txapelketa da. Itzeiten nahi den bilardien behiratzen nahi da, Patrik horritzen du olibarekin, apuntatu iten dute. Eta ere informazioarekin entortzen dira. Bueno, ikusi diogu Patriri eta kilore oliba behan, oliba erabiltzen du. Beste honi behiratu diogu eta harrek hartuta arroza basmati erabili du, pai jaiteko, eta zaten, olakoak ere badauzkagu bi. Bueno, ondo da. Informazio kartzen dute, eta beharrezkoa da hori ere, bai? Hori ere, beharrezkoa da. Hori, moda aldizkaritan, moda aldizkaritan eta egoten da, golan, lan bat, dala, joeten zara munduan zier, ikusten zu jendiak ze jazten dauen, eta olako zure kuadriakoen lana, txosna, baina. Gaur egun olako jendeak, Patri, hori, joan ingo dira toki, ero internet ez ingo dute, gaur egun, ja, ez dakite. Distantzirik ez dago. Galdetu zuen kuadriakoei, zure kuadriakoei, interneten behitu laike errezta pila bat, baina... Baina, ja, handa, zuzenean, honei, beste urte atzuetan gaina, kasualidades ez dira juten edo, no gana. Juten dira beti, iesko urtean bigarren gatu zana, ero harinokoan irabazi zuena, ero... Imaginatzen, no? Oie gana, horre di kuskuseatu behar diren kuadriak, oiei behiratu behar zaio ondo. Txoine, gauzat konta bitzu ze, ontsa okurriru jat, lehengo gunean esan nauen, lehengo guneko programan esan nauen, paella hundixena playa diaron izan zara. Iratzi dozkuena esaten ez tala holan, bai. Iratzi dozkue, hor Bizkaiko kostatik, hori ez tala holan. Eta ez, paella hundixena izan Madri aldian, eta eskabadora bat da eraman zabien hori lurrian zulo bate itxeko, eta ero mugitzeko ero uste dut, irabile zutela, eta... Baina 6 tonela da arroz, izan zan, barbaroi bat eman zotzan, 1.000 pertsonai baskaltzeko. 1.000 pertsonai gora, 110.000 edo ez dakizen bat izan ziren. Baina izan zan paia... Eta 1.000 pertsona ara gerturatu ziren? Antza bai. Beraz hemen txorinen badazpada ez ingo olako... Guk esan genuen txikixena. Gu txikixena ingo, Patri, gu txikixena. Zer, bestela, inaldogu, lehio hauek hermetiko izten baditugu. Hau, babarrunez betetzen badugu. Hemen ja ez da goitik ura bota. Eta zerbait mugitzeko aurkitzen badugu, txoriene lapiko moduan erabile dezakegu, gaina polilla izango zan. Badaude lapikoak, saltzen dituzte lapiko batzuk, direla kristaleskoak. Nada, kristal berezioa da, temperatura ondo onartzen du, oinarria berezia da, indukzioa jartzeko oinarri badauka, metaleskoa, baina oso polita da ikustea lapiko hietan izango zen, pentsatu, zuek ikusiko zen, hau izango zen,
kristalezkoa, eta barruan zer gertatzen den ikusten da. Eta hor, bueno, zerbait egosten dagoenean ero, barruko burbuia guztiak ikusten dira, eta benetan, bueno, lapikoiek puntazo bat dira. Txorienen, egin dezakegu Patri, horrelako zerbait, hartu, eta hau lapiko handi bilakatu, eta gero, ez dakit, odolki moduan guri erabili, proposamen moduan, hor geratzen da. Ez dakit kasu asko ingotzugun, edo... Bueno, baina txikian nik uste dut errezagoa ikusten dut txikian egitean. Baina nik uste dut bai hori pasatzen dela paella dalako plater bat oso internazionala. Orduan jendeak ezagutzen dau da, itxe itxuelako errekorrak. Baina sukalkixena egongo da? Holan sukalkirik gaundixena? Bueno, bada gixaua deitzia. Aragi gixaua, ez? Ja, baina, bueno, sukalki moruan esaten dut, holan, igual errezagoa dauko gira bastia. Bueno, paella esan da horre egongo dugu albaten bat, esaten duena, zuek egiten duzuena ez da paella, zuek egiten duzuena da arroza, ez dakit zerekin. Ze paellak eraman behar du Valentziako ura, hango ez dakit zer, eta bakizu, hemen mungiakoren bate bai egongo da, beste esaten duzuen. Bueno, hemen goaz, oin tipulatxak. Vale, kipula bebai, asenarioak eta baratxuria, dana? Hori da, dana barrura. Vale. Bueno, honekin bertako produktua lantzen dugu, bertako 0 kilometroa, eta, bueno, hemen daukagu notizi bat, Euskal Nekazarien Batasunak, bueno, horre Espainiar estatuan, eta guri eragiten digu, bueno, kendu du erabaki dutela, kentzea beza oinarrizko jakietatik, hau da, ogia irina, esnea, gazta, arrautza, fruta, barazkiak, lekalea, patatak, eta zerealak, ez? Gauza pila bat. Bai, eta, bueno, lehen valorazioa positiboa da alde hortatik, ez? Hemengo nekazariak eta indutena, baina, bueno, hor, pegatxo batzuk ero, aurkitu izkiote, aragiak kendu dute hortik, jogurrak kendu dituzte hortik, eta, karo, beraiek esatu dute, guri ez digute besa kentzen pentsuak eta ematean gure animaliei eta, hor besa ez digute kentzen, orduan, beraien produktua, garesti izaten jarraitzen, orduan, eta pentsuak eta izugarri igo dira, presioa izugarri igo da, orduan, alde hortatik ere laguntza bat ero eskatzen dute, eta baita, normalean, bueno, hemengo ekoizleak ero, baserritar txikiak ero, atez-ate, ero, beraien kotxeekin egiten dituzte banaketak, ez? Hor, hauei, bakizu, bueno, transportista hundi ere, oraindik 20 zentimoko laguntza hori ematen jarraitzen da, baina txikiei, ez? Orduan, ez, horrek zezentzu duka, ba? Haundixei bai da, txikixei ez? Betiko, esaten dut, hortaz bizi, jarri dute bakarrik, garraiotaz bizi diran jendeari. Hauei ez diete, hauek bizi dira azkenien, nekazaritzatik, ero abeltzaintzatik, ero denadako, ez? Orduan, hauek baina garraioa beraiek egiten dute. Orduan, bueno, hor, beste zerbait inalko zan, ero... Baina, bueno, printzipioz, valorazio positiboa da. Hala ere, nik egia esan, ero gehienok ikusiko zenuten moduan, oraindik gure erosketaren, bueno, ez dakit, salneurria ero, hombre, Zuki, gerri dozu besan gauziekin jetxi jatzun edo ez? Ez totolan, gehiagin. Ze barazkisetan eta frutetan, hori zaten da, igartzen dala, edo ez dakit zen, nik esan dotzut, atzo, 6 tipula, honek izan ziren, 6 tipula erosin hauen horreko zuak, 6 tipula 4 euro. Beraz, gauzia da, hori ez, besa kendu indabela, baina, gero, hainbeste godien gauzak, bueno. Hor dautartia. Egisa da, laguntza dala, baina, igual ez dala nahiko, ez? Bai, egia da, bueno, ez, azken, erosketak egiten juten garenak, orokorrean, normalean, astero egiten ditugunok, baina abaritu dugu, azkenengo urtean, asko igo dala, eta hor, bueno, konparaketa errazaiten da hori, ez? Juten karruak, ez? Juten supermerkatuko karrua lehen jendeak kalkulo bat izaten zuen, ez? Antzeko erosketak egin da lehen, ez dakit, izaten zen, esate bat, 60 euro, 80 euro. Eta oin legunean lagun batzuekin hitz egiten da esaten zuten. 100 eurotik bera karrua ez du betetzen, inoiz ez.
Hori ikusinen lehenko gunean, dokumentari bat zan edo elkarrizketa luze bat, eta zan 30 urte baino gehiago zaukien pertsonak gurasuekin bizi zienak, ez? Eta itzen zotzien elkarrizketa bat da oran. Eta galdetzen zotzien gauzak, euren soldatakin gurasuei laguntzaren bat ematen zotzien edo, ez, eurekin bizitziagatik, galdetzen zotzien gauza desberdinak. Eta galdera bat zan, zenbat kostatzen dau 4 pertsonandako supermerkatuko kompra batek, ez? Astekoa, aste guztikoa. Astekoa. Eta batek esaten zen, ostakit, 50 euro edo. Hori ez da joen, horreko 30 urte zaukan, gurasuekin bizi izan ondiokan, eta aitzakirik ez da, igual biharra zaukan, ez? Baina gurasuekin bizi zeike, baina joen zaitzen oixien behi supermerkatura da, ikusi zelako gauzak. Dilista, makarroi, txitxirio, eta olakoekin elikatuz bakarrik, agian bai. Ez, honek esaten zauen erosketa... Baina, normala, baina bestela ez. Bestela ez. Azkenean, egia da, hemen esaten duguna, eltzekarietara eta jun beharko dugula, eltzekariak eta, ez dira ingarestiak, eta dilista kilo erdi, euro eta pikuan erosi alduzu, eta horrekin 4-5 lagunek jaten dute. Orduan, segun zer erosten duzun... Baliabideak badauz. Merkia hau jateko, baina, azkenean beti berdina jatea ere tristura derra, ez? Tristura derra, baina, enbentxe erakuste dut dugu gauza desberdinak eta, baina, gozia dauenean edo biharra dauenean, nire amamak joanik bai, gaztetan, hor lekaliak egunero, hortuko gauzak, aragisa hastien behin edo 2 hastetan behin, nik hori uste dudala, normala ez dena da gaur egun jaten dan aragi eta, aragi kantiade, ez? Nik uste dut oitu garela agian gehiegi jaten dugula. Eta hori, garai batean, pentsezina zen, lehenko eta behin, abeia izaten zen, etxerako esnea emateko, eta txala jartzen izaten zuen, da txala hori, gero, hiliten zen, horrekin, aragia zeukatenean, baina izan bitartean, aragia egoten zanean, iztaria basan etxekoa ekartzen zuenean zerbait, eta bestenan, beti egoten zanean zen baratzeko gauzak eta horrelako gauzak. Orduan, gaur egun, oitu garaen ez, aragia eta holakoa, beti egunerokotasunean izaten, horiek bai igotzen dutela pixkat, gure saskiaren prezio. Errazeta? Banabil olixua bota eta olixua bota azkenian barazkixik xurgatzen daue olixua, eta hemen aragi pusketak, orduan sartu dugu porrua, tipulatxa, tipula, azenarioa, eta berakatza indutena da, holan birrindu. Orduan, botakotzat olixua apurtxo bat gehiago, utziko 2 minututxo edo 5 edo 10 minututxo lan apurtxo bat egozten da segitxuen gatoz. Pentsatzen gatzu? Bai. Hemen txaukau tomatia, eta barazkixak erregozitxa dauzenean, botakotza tomatia, eta nik uste dut desberdintasuna holan aragi gizau normal batetik, izango dela piper txorizeruan aragixa. Zukalkian piper txorizerua erinioz ezin da falta. Hori da, orduan jarrikotzau, bikoiak aragada, holan, potolo. Aragia ja ataratako, ez? Horrek, potuan eta etorten diezenak. Vale. Beraz, horrek eman gotza, zukalkixan nik uste dut, zaporia desberdintzen dauena, hori, beste hainbeste eltzekari, ez? Nik uste dut, komunitate bakoitzak edo provintzia bakoitza ukala bere... Eta ero zerekin bustitzen dozun, beraiek, gero hemen badaude batzuk esatu dutena txakolinak inbusti berdala, beste batzuk ardo zuriarekin... hor... Nik ardo zurixak ekarri dut, etxekoa, kosinatzekoa erabiltzen dena. Hor batzuk esate dute txakolinakin hobeto dela, beste batzuk esate dute hobeto dela txakolina eratea eta ardo zurioa botatzea. Hori bai. Baina, txakolina aukitzen gozu, azkenien bota, tragotxo bota, hor dau zuen aukera, da hori nik uste dut poltsikoan arabera izango dela. Eta gero eltzekarian ezberdindasuna, bai izaten dena, ardo gorri erabili, ardo zuria garagardoarekin inalditu bai eltzekari hauek gixatu, aragi gixatua, orduan horrek bai aldatzen du. Sagardoarekin inaldozue, ikutu berezi ematen dio baita, orduan, gixatua, nik etxean egia da, normalean iten duela ardo beltzarekin, baina eskura daukadan ardoa. Zaten badut beltza ez dagoela eta zuria daukat, zuria. Ez badaukat olakorek garagardoa. Izaten bada domekan maztiakin zabaldu zabalalan 30 euroko botillo bai, da sobrao jatzen aputxo bat hori bai? Ez, hori aldala ez,
fuertegia geratzen da, haragi hori, fuertegia geratzen da. Hori gorputzakin hobeto. Serio, urteko ardo bat hobeto da, Bai, kosinatzeko? Kosinatzeko urteko ardo batek beste bizitasun bat emango dio. Ontxe, haragi salda? Bai. Eta ontxe ingo duguna da, hau, ardo zurixa lurruntzen dan bitartian, hau lapiko askarrian ingo. Orduan, hemen sartuko ja haragixa, bai. Bitxuselako, bigun-biguna dau, eta ontxe, egongo da, eukitzen bozue lapiko bat normala, 30 minutu. Bi ordutik gora. 30 minutu lapiko askarrian. Bai, 2 ordutik gora. Hori gero ja, haragixan arabera, ez? Baina normalien, 2 ordu, 2 ordu terdi, 3 ordu txor, lehen zigorrek esan dau, jendiak 4-5 ordu daukitzen da bela, hori bakoitzak ikusiko dau. Eta hemen ikusten duzu Patrizia Biteliren evoluzioa txorienen dagoenetik, ez? Patrizia Biteli lapiko askarra erabiltzen, nork esango luke. Ez da, txorienen ez jatin portaz, hemen daukat zigor niri ikusteko edo nire... Instruzioak emateko. Bai, hor daue arduradun bezala, ez? Lapiko askarraren arduraduna. Baina, gauzia da, etxien erabili desan dutela. Etxien erabili oso lapiko askarra? Bai, ja, pertsona heldua, nausia... Bai, eta etxekoa nola geratu dira ikustean, Patriz, ez zagoiz? Ja, bai, Eta nola hartu du beste gailu horrek etxeko, claro, jeloskorrez alda jarri. Zan du, nor da hori ektorri duena etxera. Nidana poliki egiten da, oin TDI bat ekarri du, Patrik. Gauzia da, inauela, Kanariar uartetatik eta buelta unintzenian oporretatik, inbinauen gauzatxo bat. Eta enaukan denbora asko. Orduan esan hauen, daukat aukeria itxeko 3 ordutan, holan zu normalian, krokpotian izango die 8-10 ordu, eta lapiko askarrien 30 minutu. Eta esan hauen, hau sartu zaitxez. Eta hau sartu nintzen, eta behitu. Erabili izan dut. Ez, egia, nik gure etxean lapiko askarra astero erabiltzen dut, egia onartzen dut, eta... Eta zuk ze gauza itzen oso, lako, eltzakarixek, jendiak ez da dozta, arroza, 5 minututan, nik olakorik ez. bestia, ez dakit, pure bat, badazki krema bat, bebai, segitxuan itxen dala. Ni babagorrixa, zurixa, garbantzuak, olagarrua hemen egozten dut, mingaina hemen egozten dut, olako haragi, txalbustana, muturrak, txerriankak eta horrelako gauza dana hemen. Azkenean, ordu bete baino gehiago eramaten duena, behar duena, hortik, eta horre txerriankak eta 2 ordutik gora izaten dira. Hoi edenak lapiko askarrean iten ditut. Eta, egia da gaur egun gainera, sartzen dut, jartzen dio denbora, sartzen dio hemen, tutua igotzen da. Erdira ero gutxien gora geisten diote zua, denbora jartzen dio 40 minutu, 42 minutu, pak, eta kanpora noa. Ero mendira noa, ero umekin noa, ero jolastera noa, ero edo zer, ero eskolara umeak eramatera, eta bueltatzen naizenean, zua itzalita dago, lapikoko ainda dago, eta ero da, ateratzen dut, salsa birrintzen dut, ero dena dakoa. Baina egia da, olagarroa ere bai, nik olagarroa 10 tamainaren arabera asko gota 10 minutuan, eta beti gainateatzen zait, puntu berdinean. Bestetara beti egon behar zara begiratzen, ez? Olagarroen tamainan arabera eta ez da izer, nola egongo da begiratzen, pixkate zulatzen, ero labanakin behitzen egin da dagoen. Honekin, inoiz gertatu izan zait, agian garbantzu batzuk, ero pixkat gogorxagoak geratu zaizkidala ero. Hori txitsiruen arabera da, ez? Batzuk zarrak eta izeten dieta. Hoi egiten dituan hartu, gero gaina espada saltza gehi lo ditu urro hotza bota, horrekin itena susto bat eman, ditzezai horri. Susto ematen diegu, eta batzuk apurtu egiten dira, eta apurtzen diren horiek egiten dutena saltza loditu egiten digute. Orduan, inungo beldurri gabe, erabili olako gailua, gainera, segurtasun aldetik, ez dakit. Ja, ez da esplotatzen. Hori zan ere, oi ama. Garai batean, igual gertatuko ziela, baina nik azkenen urteotan, ez dakit. Ez da zuen zuen. Ez dut entzun. Badakit, gure bantaldeko batik gertatu zitzaiola olako zerbait. Hau itxikotzut, ez, Patri? Bai, itxizu. Bai, eta sustoa gaina, alaba zugaldean zegoela gaina, eta bai, olako, pum! Baina hori izango zen, ez zuelako ondo itzi. Hau, ondo izten baduzu, gainera hauek betikoak ondo itxi eskero, ez nik daukatena da, bestia. Automatikoak. Horrek, orduan, ontxe. Tutua igotzen den momentutik, denborak beti hortik. Hori da. Hortik, 30 minutu,
Eta bitartean frigitsuko ditugu patata batzuk gero eltzekarixakin zerbitzatzeko eta azkenik perrexi apur batekin. Beraz, gu hau kosinatzen geratzen gara eta zuendako segundu bat pasako da, baina sukalkixa prest egongo da. Bitxu, zerako itxura politxa daukan honek, lehen gehitxotzat patata frigitsutak aukiotenean, gehitxotzat gisatuari, eta orduan joaten die patatak, gisatuan sapore hori xurgatzen. Orduan hori da puntua, ezta? Bai, eta gainera gustatu zait iderrak ez botatzea. Ze batzuk iderra botatzen ziet. Baina hori sukalkixan nik ez dut errazta baten ikusi. Patre, danetik dau. Egia da, nik ez dio da sekula bota iderrak, baina horrek ikusi ni tokatu izan zaidalako epaimaikide moduan, da iderrak batzutan da. Gehien bat, ez dauka holan, ez sukalkia egiten diren txapelketa maintzak garaian, ez da ider sarsoia, eta orduan, potokoak ero erabili beharko ziren, baina... edo hori. Izostuak. Ondo daudela, Nik ilarra ez, baina perrexila, bai ez? Perrexila bai. Lehen baukotzu, anekdota moruan zuet zauzen, ze ez dakit erropa saldatzen zabizen edo. Bai. Ez dut Julen, ikarriko ez da zu perrexia purtxo bat horre txorineko hortzotik. Zer karri otzu? Ez dakit, holako lora bat, nik zatut, perrexia da? Ez da, bai. Antzera duken? Bueno, ez dakit izan, bintxuak gero erakutziko zuz esan. Holako belar batzuk, hor usaintzen egonaz da, ez dakit izan. Kantaldean beholan esate batzu, bai, duda, ez dakit zer. Ekusi zaituztet zerbaiten inguruan ibilizatela horre, holako, ez dakit, lora sorta batekin, baina zean lorak, ez? Gerani batzuk. Bueno, ez, broma zan, Antza basaukan, holan horri xenata, baina, bueno, ez zan perrexia. Orduan. Txorineko baratzen danetari daukagu. Bai, holako belar sorta handixa daukau. Orduan, perrexila. Holaxe? Bai. Eta hau ja, zerbitzatzeko prest. Bale. Zuze, gozekin zabiz? Beto, nik egin esan gozea gutxitan daukat. Jateko gogo asko, beti. Lagunea batek, hori hona, kopisa bimez. Eta lagun batek esan zian, zer, gozea egiten da. Nik hori, ez dut, nahi dut esan, nik jateko gogoa daukat, beti, gozea, eta egin. Jateko gogoa beti. Jateko gogoa beti hau bida. Hori da osasuna. Bai, hau gozega bere jana da, Patre. Bai, hori usain honekin bakarrik. Betxo. Eta nik pentsatzenaren zuk 2.0 errezetia ointxe kontakozko zuze zein gozun, baina, behitu, hau da gure sukalkia, gure sukalki tradizionala, eta gero badau, Los Fueros izeneko jatetxe bat Bilbon, dala Bilboko jatetxerik, aintzinakoena, da, 1800 da, pikuko 78 uste dut. Eta eurak itzen daue, sukalki taluak. Holan, talo batzuk, taluak tradizionalak. Eta mamurtuta ero sukalkia? Bai, hori da, sukalkia holan itzen daue mamurtuta eta hori jartze hotzia. Bai, aragisa behitxu, desegin itzen da, segitxuan, bere puntuan dau, ez da? Oso ona. Erra, benetan batera. Oso ona, eta patatakin? 2.0 nik uste dut hau ez duela hobetuko. Zaila. Ziur baietz. Zaiatuko gara. Zauko zu. Bueno, 2.0 errezetaren garaia da, eta nik, balen, aipatu dudana, pixkat hartuko dudana da, sukalkiaren oinarria, baina moldatu ingo dut. Zer ingo dudan? Iztezaina patata frigituekin, makiltxo patatakin. Iztezaina zer da azkenean? Erderaz uste dut jarrete deitzen dela, eta hemen ez dauko ohiturarik, baina hau Galizian da egiten dute asko, eta izaten da, azkenean txankarran atala gehi ezurra. Hone dauzka 2 kilo eta 200 euro. Arategian denboraza eskatzen bauzue, guk egiten dugu moduan, lortuko dizuete. Zer indut iztezain hau? Enbasatu dut, gatzez eta piperbeltzez da ondu dut, utzean enbasatu dut, eta 65 gradutara 36 ordutan izan dut. Ostras, 36? 36 ordu, 65 gradutara, temperatura basuan eken, eta hortik, atara da, hemen daukagun urra hau, ez? Hau da, iztezainak bera bota duen ura, hau da, bere sustantzi guztia.
hau erabiliko du, saltza... Gelatina paia badauka, ez? Pila bat. Saltza ingo berdin, ingo dana kipula, azenaria, porrua, jarriko jot erregosten, piper txorizeragia, tomatea botako diot, ardo txuri pixka botako diot, eta gero honekin bustiko dut. Eta izte zain hau nora doa? Borein labera. Labera daukat 200 marradutan, eta hau bakarri nahi duana da gorrito. Besterik ez. Batzuk egiten dute honi hartu eta egiten dute nasketa bat garagardo bat estia. Bai. Eta horrela borrotxarekin ematen diete eta hori geratzen da holan karamelatuta moduan. Bueno, zora gara. Hori Galizian eta esan xarrete deitzen jake. Bai, jarrete. Xarrete. Jarrete erderaz, baina... Galizian xarrete, bai. Ontxe, errezetatik errezetara aukidugu hemen ikasle talde bat, ETV-en, etorriko ziren. Ez da izte etorri ikusten? Bai, ez da izte, holako saioren bat. Egon dira ikusten, eta urbildu dienean, ona basan talde handi bat. Pieza horrekin, talde oso jateko gako. Ekusi duzu belzduna? Bueno, util. Baina, bai. Nik belzduna imaginatzen dut horrela, Pedro Picapiedra moduan. Mira, bakarrik hori jaten. Bueno, baina bai, danon artien jateko nik uste dut. Bai, hemen ezurra, a ber, 2 kilo eta piku daude. Ezurrak badauka bere pisua. Baina, ez dakit, 4 pertsona handako nik uste dut, gero patatakin doa. 4 edo 6, gero ja, hori lagungarra izan arabera, lehengo plateran arabera. Hori bai, plater bakar moduan ez. Bueno, kipula, azenarioa, eta porrua. Hauek, hemen, erregoste. Eta gero, sobratzen danakin, ez, azkenean, tipulan asalak, porruan berdiak, zanaurixan asalak bebai, hori dana aldozuek gorde da kompostain. Hori da. Ez, komposta. Batzuk ditzatzen lugarra. Nik lugarra moruan esote zauketan, komposta moruan bai. Eta da, materia organiko bat, ez, hori berziklatzen dozunean, materia organiko bat, gero, gauzak landatzeko eta erabiltzen dana. Bai, janari, elikagaia, baratzerako elikagaia hori izango zen, azkenean, komposta. Eta bai, azkenean, garrantzitsua da, zuek etxien inzeike, holandana gorde, eta holako kompost bat zuen hortuendako, edo lagunentzako, edo gure zuenentzako. Eta bai. Etxerako tamainako kompostak eta saltzen dituzte. Bueno, egia da, birziklatzeko, gaur egun, gero eta kutsa gehiago dozko birziklatzeko, eta ni Hernani tokatu izan, ni Hernani bizi izan nintzen, eta atezatekoa ezagutu nuen, da egia da, birziklatzeko moduriko berena hori dala, ez? Azkenean, asteko egun batzuetan pasatzen dira horre jaso behar dutena jasotzen, eta horrez dago bez, plastikoa bakarrik, eta plastiko hortara doa. Bestean, errefusa, papera, ze azkenean jentea, batzuk errespetatuko dute, kanpoko kontainerrenata, baina horbe ikusi izan ditugu danetik, eta nik bai ikusi dut tamalez, eta hori, langile horren utze izango zen, hartu eta kamioi berdinean, horia, berdea, eta urdina, justu. Hori ikusita. Nik hori entzun dute historiak, bai, ez dakit norek ikusi zauen, baina normalian. Hori ikusin dugu. Eta bestea, azkenean da, oitzera, hau egin behar ditut makiltxotan, makiltxo, erderaz uste diela patata paja esaten dana. Hau da, azkarre nahi dituzue patata frejitxo batzuk. Bastoitxo batzuk, ez? Makiltxoa, hori nik ikusi dut, eta, no esaten herria, baina azkenean, hor, zenbakiak hor daude. Berziklatzeko honena da, banakakoa, etxe, eta hor oitxura hartu beharko nuke. Eta gero, nik ez dut bai polemikatan sartzia. Baina ezakit ikusi duzun estatu batuetan ze onartu dan. Estatu batuetako, herri batzuetan, ez? Bai. Bakarrik estatu batzuetan, 6 estatutan. Bai. Esan daue, zu hiltzerakuan, zure gorputzakin, komposta itxeko aukeria, badauko zula, zure familixak, aldauela hiletain, aldauela errautzakein, zure gorputzakin, edo aldauela kompostain. Zuri gustako batzu duen zure gorputzakin holan... Niri baina galdera... Poetikoa, holan etxeko hortuan, aitea. Baina hori ez da, galdera da. Zuk ustezu xomorro hiek behar dutela sufritzea zigor jatea. Bueno, ondo elikatuta zauze, baina, ez dakit, Ondo elikatuta gaina kirol pila bat, horrege, xomorro okela gorra, usteldu diko desente izan barko zuten gaixuak. Nik entzuna daukate monologo bat. Ez da txarra, ni ez da txarra. Niri, egixe esan, ni bastante, ni berdin izango jaten, ni behin ja, hil jan hauela, nire gorputzakin itxeko gurosuena. Zientzierako, organuako lan,
bihar dagoen nahi emoteko, kompostarako, batzuk esaten nik monologo bat entzunda daukat, eta esaten zauen, zuek zen aixa dozu, errautzak itxea zure gorputzakin edo hileta bat olan tradizionala, oi ama, parkatu. Eta berak esaten zauen, nik naixat urdai azpiko itxean ere gorputzakin, eta gero nire hileta egunean urdai azpiko batean familixai. Monologo bat zane, umore puntua dauka, baina bai. Ondo inbarko zan, urdai azpiko hori, hileta berandu inbarko zan, hilabete batzu berandu dago. Edo urdai azpiko lan egozixa eta... Bueno, nik egia esan ez da gaizki iruditzen, nik azkenean zuk esaten duzuna, hildara zaude. Eta errausten bazaitu ustero, denalakoa, berdin du. Bueno, guk oin, hemen, patatak, holan lastoeran ero, behar duten alakarri da, mugitzea, ze hauek askarra egiten dira, hor barazkiak erregosten ditut, eta behin hauek ingoitu gana, ez ditut den guztiz amaituko, ze hau saltzak denbora eramango digu, azkenean labekoak, nik uste dut hor kolore poli bat hartzen duenean, 10-15 minutuan listo izango dugula. Orduan, patata hauek pixkat ingoitut, eta gero azkenean zu biziarekin amaituko ditut, eta hemen, utzi, hemen barazki hauek erregostea pixkat, eta erregostita duenean, torriko gara botaten tomatea, pipertxorizero haragia, eta ardo zuia. Eta noski, salda. Barazkiak erregosita. Ondo erregositza, gara, ordutxo bat. Tomate saltza eta bizkaitar saltza barrura. Pare bat buelta emango izkiot. Eta ardo txuria. Eta listo, gero izango da bakarrik, hau birrindu. Bai. Eta birrintzen dugunean, guk labean daukaguna, atara indugula, hau ondo erregosteko, ia gorrituta daukagu, labean daukaguna izango da, saltza honekin aurkestea. Patatak ere, ja labeko ainda daukagunean izango da. Hartu, sua, bero-bero jarri hemen, gorritu bat, hau ia jateko moduan dut, Ez dakizu, Patri? Jateko moduan dudenik, Bai. Eta listo, toka... Tau, birrintzekoa izango da gehiago bat itxuriagatik, Ze holan bebai gainetik jarritxa? Bai, 2.0. Lengua esan tradizionala. Dotoretxo. Eta orduan, saltzak aukeran ero, birrindu eskero, hobeto, fina augeratzen die, eta hori, nahi izan eskero, denbora izan eskero. Lehen Patrikin dauen errezetan, nahi duzuela saltza birrindu? Horri marko zenukete, banan, atara haragi pusketak, garbituta, birrindu saltza, eta berrio sartu. Badu jendiak saltzen dagoela holan sare baten? Aragisa ez? Aparte da... Ja, ez da, nik... Sari, bai, honentzako? Aragian dako? Ez da, aragisan dako, baina beste gauza batzen dako, bai, orduan pentsa dut, bai, igual aragisakin beberdin egin zaik ez dakit. Ez da, probatzea da, A ber, azkenean... Ba, bestatzuk... Banan atalatzen bozu, besta... Jende askontzako bakizu nola iten duen jendeak. Zer? Induzun prozedura egin beharrean, barazkiak erregozi hemen, uretan egozi aragia, gero ur hori hartu, bota barazkiei, birrindu, eta ero sartu bertan aragia, erodanako. Eta hori izango zen, modu jende askontzako egin behar baduzu. Hemen, gure txankarraren sustantzi guztia. Honek ez dauk ezer, da bere ura bakarrik, Baina nik usan judot, ur hori da... Elizio da. Zigorrek esan da, 36 ordu aukida berara bere sukaldien, beraz, imaginatzen duzuen moduan, ez da ura infusioa, ez hori da... Egon da hori, egon da, lapiko handi bat daukat horretarako, eta egon da nez hori, temperatura baxuan itxeko gailua, sartu ditut saieski batzuk. Sartu dut urdaia bebai. Lagun, orduan ez da bakarrik. Ez. Orduan, 36 ordu egon da, baina erabilitu beste osatzuk, horre gainean, basatuta daudenez, gero, iraungitze data ere, lusatzen zaie pila bat, oskailuen izan ditut, eta baina zen ezen, autokaranak juten aizenean, olakoak egiten ditut, gero sopleteak ematen dio dolan gorritu bat, eta egin da dode. Gu bakarri behar duguna da, hau birrintzea eta labeko ateratzea. Orduan ja, hauek gorrituta izango ditu, eta aurkezte besterik. Saltza birrindu egin dut, eta saltza pixka bat gaineti bota da hotzat. Saltza pixka bat horrek litro bat saltza bie dauz, Hemen obeliz behar dugu. Obeliz behar dugu, hau jateko.
Hori bakarkako Hau da, razinua da, ez? raziokoa, bai, hau da, menu, aur menua. Bueno, ba, hemen daukazue, ze itxura daukan. Bai, bota. Saltza pixka botako diot. Beldur gabe. Eta patatak inditu dana hori, gorritu inditu gero. Kostakitu zelako usaina dauen txorieneko sukaldin gaur. Hau, egiten dutenean, nik temperatura basuan egin dut, baina etxean aukera daukazue, eiteko egozi egiten da lehenengo eta gero labean bukatu, Egozi, gixaua izango esan moduan, gorritu lehenengo lapiko batean, gero barazkiekin jarri, busti, zukin duzun berdina, baina horrelako piezatxo batekin, azkenean. Pieza txikitxo batekin. Txikitxo batekin. Oi asko iztertxo Bueno, hemen daukazue, sukalkiaren nire 2.0, Egin bicepsa, bai. Bertzio, guazen dazatzen. Nik parada hartuko, zuk moztu haragi zati banderi. Mesedez. Sartu sardaizka hor. Ziur hona, ja, pero hau barik bakarri, ja, zaneiki hona daula. Takit, samurra dago. Hau orduan ez tozu bihar, ez? Txartuko jatau taper baten. Ba, ez da txarra. Jo, ez da txarra. Baina... Da super gozua. Zurea beho zona, onda, Betiko. Tradizionala ere, ez dula atzean utzi behar, eta loko gauza, banoizean behin gauza berriak egiteko, ondo daude. Bai. Patrizia, Bideli, honekin, bukatzen dugu gaurko saioa. Patrizia ezin zaitu agurtu, zeinu hizkuntzarekin egingo du bakarrik, eta zuek bihar hemen ikustea espero dugu. Ondo izan, eta bihar arte, Bideli hori nire da.